Ba, segura asko, ikertzeko materialik asko ez daulako. Segura asko, kanpo ateatzeko bate joeraik ez daulako. Eta hori ezinbesteko da. Ezinbesteko da. Betiko kakan hasten aitze egin, ez dugu ezarratuko. Eta segura asko, eskizmiren historiak, kartatu lehikena dek, alako material urriakin hemendikan, ba, eukidezakek hortan sartzen baldin baiz, ikerbide luze bat, arrisko handi batekin, azkenian ez ere zarkitzen. Guta da hidek. Nik Barandia nik irakurrita eta ezagututa bere garaian, nioke nola importantzia ongirik ematen. Guen pertsona bat itan nire zelako. Era bat normala. Eta baloratzen hasi nintxuan, bere garaikoek, bere garaikidek, ze gauzak idazte zituzten ikusten hasi nintzen nien. Orduan esan nien, karo, eske Barandiaren itan nire bezala izatea kristal meritua zen, esatik, baino, 80 urte zarragoa. Orduan, zeinen gizon zientifikoa zen eta aurreiritzi gabekua, harrigarria. Apaiza izan arren. Apaiza eta ez apaiza. Eta bere garaian jendeak ze pentsakera zituen ikusita. Bere garaiko jendea zeok aurreiritziz betetak onkotean. Eta honek zeukek tabike bat inda erdian, eta esatik, honeaino zientifikoa nau. Eta hemendik beste aldea, apaiza nau. Barandianengan apaiza izateagatik egon lehizken, informazio galera bakarrak, ez dituk bere aurreritzik eragindakuak, zeuskalako. Gauza kontatzen zizkion jendearen aurreritzik eragindakuak baino. Jesukristokin konparatzea, nunbaitetik etortzetik, etorri behardik kristautasunetik. Baina ez kristautasunak modu positiboan konparazio hori egiten duelako, baizik eta kristautasunak norbaiki leporatzen diolako, paganismoren bati leporatzen diolako, konparazio hori egiten duela. Euskal kristautasunaren azterketak erakusten dik kristautasunetik zeinen gutxi zuenaren. Horrek erakusten dik, eta lehenagotik ezagunadek, kristautasunaren interesak zein izan dien, Elizaren interesak zein izan dien, hemen eta alde guztietan. Kristautasunaren interesa ez dek gainere izan bere ortodoxiaren alde burrukatzea. Ortodoxia izan dek beste gauzak tapatzeko aitzekiak. Ortodoxian izenian, zismak egon dianean, hor kontu ez zuen evangelioaren zatia bola edo alaspira, hor beste arrazoi batzuk zeuden, hori aitzekile izan dek. Horrek hori oso garbi ikusten dek Euskal Kristautasuna aztertzen baldin badek. Euskal Kristautasunak kristautasunetik zuen izan. Elizaren enpeño bakarra izan dek jendea Elizara ekartzea. Zertarako? Gero, aike hortza jartzeko eta diruak biltzeko eta holako gauzetarako. Baina kristautasunak Euskal Herrian tragatuik haua jarrita, tragatuik dana. Jendea zertak horrien, paizan izan kasuik, jendea juteuen bere erligioa Elizan praktikatzea, Eliza eguen agintzezuna eta indarrean zegoena, eta hortikan pasatzen ditu. Eliza zer da juten da jendea? Kandela piztea, eta etxeko hildakon alde otoitzik, Ezak esatu duna, bosta, hola, ez praktikaso egitean. Hemen, azterketa egiten baldin bat, aurreneko batek kristautasunaren bidetik datorrela referentzi hori, hori dudarik gabe, bat. Bi, azterketa bat egiten baldin horretan, ematen dik,
nolabait gentila, kristautasunaren kontra dagoela, ezta? Haien garaia bukatzen dela eta hoietzeak zea jatorrean, sartuko gaitu nahi baldin badek, baina mito jatorrean heriotza nolabait berezkoa danez eta koherentea danez gainea beren erlijioekin, gero sartuko gaituko hortan, baina guain importantea dana dek esatea, ez da hola mito jatorrean inungo oposiziorik, inungo etxaikeririk. Gu bagatxaznik beste batzuk datozelako, ez horrelako. Orduan, Kismirentzako gentileen hitzetan egon leiken espretsiuzko zea hori ikusi nahi baldin bada eta egon leikek ez tek gentileen ikuspuntutik, baizik eta kristau ikuspuntutik etorri jadek. Mitoa fagozitatzen ari den kristau ikuspuntu horrek berorrek jartzen dizkik mespretsiuzko hitzak gentilearen ahoan. Ez ditu gentilearen ikuspuntutik sortzen. Hori horrela izan da, sartuko gineak kristautasunaren bidetik etorri baldin bada, eta kristautasunak nolako edadura izan duen ikusita, gauza asko ekarri dizkiko, gauza asko zabaldu dizik. Eta ez bakarrik kristauak dianak, baizik eta paganismo zahar deabruratuak, kristautasunak deabruratu ditun horiek, kristautasunak oso zirkuito zabala osatu duenez, bai dagoela posibilitatea oso viaje luzeak esplikatzeko. Viaje luzeak esplikatzeko autopista esplikatu behar eta kristautasunak ematen dik zugarrezko autopista. Gero daukak prozesu orokor bat lekuko gentilen, Indiako gentilen edo, paganoen jainkoak deabruratu egiten ditu. Gero deabru bihurturik kristautasunaren autopistan sartuta handa hemen azaldu lehizkek nun nahi ez da. Hori, horren adibide bat daukek, sorginen zean azaltzen den ikonografia guztia, sorginen gaia berehala baztertu nien, ez daudelako interes etnografikorik bat ere. Euskal Herriko sorginak eta Frantziakoak eta Suediakoak ikonografia berdina baldin bazuten, eta ikonografia berdina zuten, oso garbi da ona, da ikuste zutela torturatzaileak beren begietan jarri nahi zituen irudiak. Orduan ikonografia ez zeukek bat ere balio etnografikorik, baina bat ere, zergatikan, hain zuzen ere, konparatu ezkero ikusten dan irudiak gatikan, danak berdin ikuste ziren. Orduan ikonografia zer da, kristaua. Kristauen ikonografi edoa, edo gaxoa, edo hori dek azkenian, Manolete akatu zuen zezenarena, ezta? Hemengo sorgin gaxua, torturatian, eta besteak, danak ikusten ziren torturatzaileak ikustean nahi zuen. Orduan hemen antzeko gauza bat egin dezakek, eta pentsatzen diat ditu nahi izela, ez? Kismin zea horrekin, nik garbi uzten diatena, eta pentsatzen diat azkenien, ni esaten nahi izen gauzen konfirmazio besteik ez dela, ez daudela Euskal zea jator batekin inungo sustraiik. Nondik zetorrek? Zetorrek bide hortatik. Indian sortua, India edo Orienten nunbaiten olako zea bat egotea, San Agustinen bidez kristautasunaren zirkuitoan sartu dena, deabruratuta, noski, ja modu ezkorrean eta presentatuta, eta gero horrek ze bide egiten den. Ez bakarrik kristautasunak deabruratuta, islamak ere deabruratuta baita ere.